musika desberdinago egingo dugu, bai? Ez dugu kirola barruan etxean egingo, baizik eta kanpora joango gara. Nola, ordutegi espezifiko batzuk dauden, badakizue, korri egiteko, ibiltzeko, bueno, kirola egiteko, bai, bizikletan egiteko ere. Aprobetxatuko dugu hori, ruta txiki bat egiteko Hernani edo Hernani kanpoaldetik, bai? Hasiko gea, bueno, explicazio motx txiki bat, bai? Explikatuko dizue nola zer ruta txiki egingo dugu, bai? Aterako gea sorgintxulo gozokitan eta jungo bera goraka, bai, Orona. Rotonda, bueno, Orona araño, han nola futbol zere txiki batzuk daude, han buelta bat eman gorego, eta jauregi restaurantea pasa, eta jungo gea ia, bueno, ia Lasarte daño, edo Lasarte dago nauzo batera nio jungo gea, Zabaleta auzo daño, bai? Han ariketa, han geldituko gea pixkat, bai, ariketa gutxi batzuk egiten, ariketa batzuk egiten, korea lantzeko, eta bueno, oso ariketa motx batzuk, eta gero bueltatu egingo gea, bai? Zirkuitua osoa, gutxi gora bera 6 kilometroko izango da, bai? Gutxi gora bera esaten dut, bai? Eta zirkuitua bai korrika bai oinez egin daiteke, bai? Nik korrikan egingo dut, baina zuek ere oinez egin dezakezue lasai asko, ez da bat ere zaila. Eta nola hasten ari gean orain, kanpora ateratzen, kirola kanpoan egiten, bai? Poliki-poliki hartu behar dugu, xoa-mexoa hasi behar dugu, bai? Pultsometroa dakan jendeak, kontrolatzen, bai, pultsoak denbora guztian, saiatu umbrala anaerobikoa ez iristen, bai, 180 pultsazioraino iristen baldin badia, bueno, bale, aldapak daudelako, bai, aldapetan, aldapagoratan iritsi gaitezke 180 pultsaziota, baina askoz gehiago saiatu ez gainitz, bai, poliki suabe egin behar dugu. Bueno, eta hori, hurrengo bideoan ikusiko gea, bai, eta animo. Hemen gaude ja sorgintxulo auzoan eta hasingo gea nola aldapagora hasten dan, bai? Hemendik joango gea aldapagora nola hasten dan, ba oinez hasiko gera, bai? Beroketa egiteko. Hortik hasiko gea eta ibiltzen poliki poliki joango gea, bai? Goraino, gora jun arte. Futbol zelaiko pistak iritsi arte. Hemen gaude goian ja, ibiltzen ilogea, bai? Berotzeko pixkat eta orain hasiko gea korrikan, bai? Hemendik joango gea, buelta bat emango dugu eta gero jauregi tabernatikan eta joango gea ja zuzen Lasarte Zabaleta auzoaino. Ba, Zabaleta parkean gaude ja, bai? Begira. Hemen hasiko gea sentadilla eta saltarekin. 10 egin ditugu. Zortzi, 9 eta egin. Orain, hemen, korea lantzeko bai, begira, aurkako belauna, aurkako eskuaren gana dizua, bat, bi, beste 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Oso, hemen gora. Hanka bat aurrean, bizkarra zuzen, begira. Bera, bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 9, eta 10. Aldatu hanka, ezkerra aurrean, beste 10. Venga, bat, animo, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Begira, leheno bezala, bai, eskuak apoiatuta, baina oraingoan. Alde berdineko belauna, alde berdineko eskura, jungo da, begira. Bat, bi, nahi duenak, jeitzi,
flexio egin, eh? Bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta ama. Oso, begira. Horain egingo dugu, hanka berriz. Hemendik, bera, eta aldatu. Bi, iru, lau, bost, salto batean. Bederatzi, eta oso, eskatu pixkatankar. Begira, lau hanketan jarri behar dira horrein, bai? Beso bat aurkako hanka. Gora, bat, bi, iru, lau, bost, sei, amarre, zazpi, zortzi, bederatzi, begia, hemen gelditu, eta hemen, zabaldu, bat, bakarrik bost, bi, iru, lau, eta bost, eta aldatu bestea, aurkatu eskuatan, da? Bat, bi, iru, lau, eta bost. Oso ondo. Begira, plantxan jarriko geha berriz, montañero ariketa egingo dugu. Begira, azka, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Bai, belaunak ularrera. Bale, oso ondo. Begira, oraingoan, hanka eta aurkako eskua, gora, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta ama, berriz montañero egingo dugu. Begira, jani, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, ama, oso ondo. Eta oraingoan, ukondoa eta aurkako belauna. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta ama. Oso ondo. Begira. Leno bezala, bukatzeko. Bai? Sentadillak, saltoarekin ama. Eta bukatu dugu. Venga. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta ama. Oso ondo. Eta animo, orain buelta. Bueno, ba, korrikan hasi gean puntura iritsi gea ja, bai? Eta orain, bueno, 6 kilometro eta 200 egin ditugu. Orduan, orain ja aldapa bera bakarrik jisten da, hobeto oinez jisteko eta pultsazioak lasaitzeko, bale? Eta bueno, hasiko gera jisten ja, oinez, poliki. Eta gomendatzen dizuet hor behian, hasi gean puntuan, bai, Sorgintxulo auzoan, luzaketa gutxi batzuk egitea, bai, hankak batez ere luzatu beharko ditu, bai, kuadriceps, iskiotibialak, bikiak, bai, bueno, eta jeitxingo geha, eta listo.